Foto bat ez deu, nena korruzea. Azteretxea! Ekainak laua atzian utzi deben aspaldi, oinatiko edizioa atzian utzi deben, eta kirolari moduan, udan atzeen txiki bat ondoren, dero emantxan gara. Ondarrun izango da 2018ko ekainaren 10-ean. Kirolaren eremutik eginiko eta kirolean oinarritutako elkartasun herri ekimena da gurea. Eskual errepresaliatu den eta euren zenideen eskubideak errespetatua eta horren aldeko lana bultzatzeko beste ekimen bat da. Gaurko egunean ezin ahaztu muturreko egoeran dauden larriki gaixo dauden presoak. Bereziki Ibon Iparragirre. Beraindu baino lehen Ibon etxera. Laster bideanetik izerdia botaz korri egiten jarraituko dugula ozen esan nahi dugu. Gaur goizean lekuko aldaketa hau egiteko egin dugun moduan korrika egiten edo arraunean Oñatitik Ondarrura elkartasun lekukoa heldu da. Ez dugu bakarrik korri egingo gainera. Aurreko 5 edizioetan egin bezala, egoera hau gainditzea herri oso baten borondatea dela idurikatuko dugu. Ondarroko kaleetan. Ekainaren 10-ean, egun osoko egitaraua izanen da. Kirolaren bidez eta izerdia botaz elkartasuna eman nahi duen eskual herritar orori dei egin nahi diogu. Aurtengoan, 1005 lagunek korrika egitea lortu nahi dugu. Laster bidean, laster etxean.